Txingoka podcasta. Kaixo danoi, ondo etorri Txingoka podcastera. Oskar, kaixo, zelan? Ondo esan biharko, ez da? Astastera bendua, oporrak, jaixa, jai mordua. Bai, mordo bat pilua. Andana asko, nahi ditugun danak esan geinkez, egisa da abendua jaiz jositza etortzen dela, ez da? Bitxu hor dago esamolde bat oso politxa, abendua dana jaixa eta dana gaua. Eta beste bat, abendua jai huts eta gau huts. Da iluna dalako, ez da? Eta, bueno, azkenien esplikatzen dabe, pizkete egoeria, ez? Bi, bata naturela eta bestia, gizartekua, jaixak, jai mordua datorrelako. Hemen arrasaten Santa Mas, ferixia, txorizu bat ogisa, baina arrasaten uste dut Santa Masen aurretipe beste jairen bat badauala, ala? Bai, zein ba? Ez dakit, San Nikolas, akaso? Bai, horre olez eitzen dabe umiek, etxerik etxe, eta gozokixak batzen ditue. Aurreko podcast saioan esan gendun, gaztainerrekin hasten zala eskeko, ziklua, Gabonetako jai horretan, eta bai, Gabonetan beti eskian, ez da? Neguan beti eskian, ez da? Azkenien zera, fallo dagoelako, gauza gutxi dagoelako, ero zegoelako bentsat, ez? Eta kuadrian, taldeka, kintxuek, danetik, eta hemen umiek eritzen dabe. Bai, kantuan, musikiakin, hori pentsatzen dut gero inauterixetan amaitzen dela eskeko sasoiak, uda berrixa hasiko dalako, eta hori, olez eitxia, hori da olez eitxia, ez da? Bai, olez eitzen da, da leku batetik bestera, izan leiteke basarri, ero izan leike baitxa etxez etxe, ero kalez kale, ero dendaz denda, ez? Hola erabiltzen da moruan, eta da kantuen joan, baina eskien, eta horren barruan, eruaten da, ero poltsia, edo izara, ero modu askotan eruaten da. Esan du, umiek gozokixak, ez dakit beti gozokixak izan dian eskatu dianak, ez akaso? Keba, garai baten gozoki gutxi egongo zan, eta hor egoten zian asko intxaurrak, gaztainak, pikumelauak. Pikupasak. Hori da, eta gozuak pikupasak, aspaldi dut jan. Amamak esaten zan, litxarrerixak, edo litxarkerixak. Galdu da apur bat, berba hori. Litxarrerixak ipiribia litxakixo dendaren bati, hemen dagoan moruan karameluk eta saltzeko izena hori, mantentzeko, ikasteko. Hoi mundu guztiak txutxiak, gozokixape bai, eta ondo da, baina litxarrerixak, bai. Hori da. Orduan, ole zeitzera joaten dira, musikiakin, koplak, bertzuak, kantuak kantata. Bai, hori izaten da abenduan zeixan. Eta izaten da umien jaixa, bai? Gozokixak emotia, ero litxarrerixak emotia, eta beti da, gabongirua datorrela, pixka bat, anunciatzeko, ero esateko, ez da? Aurre zertzeko. Eta, komentatzen da, izatez, San Nikolas zeretik datorrela, ez da? San Nikolas kantatzen da hemen, egun horretan, eta San Nikolas izan zen arzobispua, eta berak sortu zauen umiei opariak emotian, eta hori. Gero opariak emotian hori, pasau zan erregiei, olentzer hori, eta hori, baina izatez bere lehengo horrena zan. Bale, hortaz, hasiera baten, San Nikolas egunean umieri oparixak emoten jakezen. Bai. Eta mantendu da, hori, kantatziana, eta zera, hor abestixea daukagu. Bai? Ez da sekula entzun? Bai, abesti modoko bat. Celebre totala da. Abesti modukua. Bai, moroku abez. Betxu, hemen letria daukat eta esan ingotxu. Eta ez dakit doinua total ondo ingo duten, baina, San Nicolás coronado, arzobispo de Baries, a la luna, noche y día, etxeko Andre Noblia, egizu pilia, San Nicolás trisquilistras, dame una castaña y no quiero más. Aquí estamos 4, cantaremos 2 para San Nicolás, por amor de Dios. Belengo portaleko ate zabalean, hotzak ikaraz dago Jesus lastuetan. Angelito somos, suspiramos, lukainka txorizo. Eta ero neskei dana, mutilei bapes, eta mutilei dana, neskei bapes. Baina zen nahazte borraste itzela. Totala. Betxu da, nastia,
Lehenengo Gorazarra eroitxe jako San Nikolasi, gero esaten da arzobispua de Bari, ez? Barikoa zelako. Eta hemen kantatzen dau, nik uste ume gehixenek esaten da arzobispo Mari Andres. Izen aldatu dutze, arzobispoari. Total aldatu dutze. Eta gero beste bat esaten dabe, etxeko Andre Noblia, eta ikusitxa dakau, papeletan eta umiendako olako egutegixe olako baten, Noelia ez. Orduan, ja, ez dakigu, ja, gentiak hemen, dakixan, ez dakixan, zer, nahi, aste borraste bat, totala. Mari Andres, Noelia, menem. Ez que hori, arzobispo Mari Andres, pentsaizu, arzobispo bat Mari Andres izenak. Emakume izenak. Terrible. Ondo. Bueno, ikusiko uia tokatzen bajata kalietan, hemen arrasaten adi ongo naiz, jentia zera kantatzen da. Bai, eta beste gauza politxe bai, da esaten dabe, dame una castaña y no quiero más. Eta kriston poltsaka, poltsa ondisekin batzeko goguakin. Ez da inor konformatzen bakarrak. Bete inarte, jota fuego. Batu. Ondo. Eta Santa Cecilia egunian, hori be, azaruan 25 da, ez dakit, hemen zeo zeitzen dan, Ibarren kale jiria, eta... Bai, hemen bai, korukuak eta, abez batzak eta itxen daue, kale jirak, musikuek bai. Musikarixen patroia ero da, ez da? Eta, horre joaten dira toki batetera eta bestera, igual eskian barik, baina emoten jakue, hola, amarretakua, ero meriendatxua eta denda batzutan, eta badaka horrekin loturia. Eta gero, Santa Lucia, ez? Abenduan 13an, hori behor dao. Bai, Santa Lucia oso garrantzitsua da, hor esaten da ez, azten dala pizka bai arratsaldetan gelditzu itzen da geiztiena, baina goizian ondiok mosten doia gaua. Orduan hor dago muga, eta gero hor... Eguna motza eta gaba Lucia. Hori da, eta aste betezero nahiko denpora berbera dau, bai egun argi eta gauaz. Gero ja azten da, eta gero pizkat gerutxua, esaten da, hor Santa Luziakin eta badare era politxak, Baina hori esan dutena bakarrik ezautzen dut. Bai, Santa Luzia eguna argitu orduko iluna, eta gero abenduko eguna argitu orduko iluna esaten da, bisetan esaten da, abendua osuari. Eta gero pixka bat luzatzen doiala irazteko, pixka bat esaerietan helduko gine deia urtarrilera. Eta urte barri, zoruape igarri erabiltzen da. Eta da, edo noria konturatzen dela luzatzen. Eguna luzatzen doiala. Ondo. Egualdixakin lotuta be, badauz, ez da? Gainera nahiko udazken pela aterixa eukidogu, eta oin... Bai, gaur artian. Hori, kontuz. Bai. Hor, bai erabiltzen dira, betxu. Azaruan bero, negua gero. Bai. Eta azaruan, pentsau, lehenengo 15 aldixa oso pelak, gualdiona, euskixea da netik eukido. Eta oin etorriko da negua, eta badator. Eta gero hori negua bero, eta azaruan hotz, negua motz. Orduan, aurten tartian zelan doian, ikuiko dugu, ez dakit. Nahi dabe, nahiko dago. Edurra bemonda da hori, komentau ginuen eskurrak mordua egon diala aurten, eta hori bezaten da, ez da? Eskur urte, elur urte. Eta aldrebez, elur urte, eskur urte. Zeinik zer ekarten daben, ez dakiupa. Ondo. Besterik, eskian, ari gara berbetan, ez? Eskian eitzen dala negu inguruko jaixetan, hasi Gaztainerrekin, gero jarraitu San Nikolas, esan dugu Santa Cecilia, Santa Lucia aurretik, Santa Lucia abenduan, Santa Cecilia azaruan, eta ez dakit, eskian jardute hori, litxarrerixa jasotzia, beti, pentsatzen dut historian zehar, eziala jasoko eskatzen zianak, ez da, zeoin, litxarrerixa horrek, ero gozoki horrek badauz, garai baten esan gendun, gaztainak, intxaurrak edo zeuana jasotzen zala, baina egoten esanean, ze pasatzen zala hor? Ni akordatzen txikitan, joaten ginean, bai eskatzen nola kantuan eta zera, baina baitxa igual andra bati, ero
errekau bat itxiko laguntzen, ez? Orduan, kriston konfiantza eguan hausuetan, eta, Oskar, joango zara eta ekarri kostazu, ez dakize peskaderi xatika. Bate, joaten zeinan arrabindegira, ekarri, eta esan, Manuelak esan dozta hau, eta pauko txula, eta hola. Eta joan, eta gero beti eruaten dutxasunien, pues, esperuan, ez da? Eta batzutan emote oso txun zer, eta zeuan esaeri bat, hola, oso politxa. Batek hori Manuelak esatez ozta, behin baino gehi izautan. Gabonetan keixak. Eta, gabonetan keixak. Eta, batek esango da, gabonetan keixan ze ondo, ez? Gabonetan esian egoten, eta erroi baza, buelti ez eukala. Gabonetan keixak izan zeban, gabonetan ez da bala, ez dutute mongo ez oin, eta ez gero, ez daukat zer emun, eta ez dutxute mongo. Orduan, hor konpon Mari Anton. Hori da. Dabanean on, eta ez dabanean? Egon. Hori da. Eta orduan hori mutur luziaekin etxera, errekabo indozulako, ero kantuan indozulako, eta ez dutxu zer emon, gero hor, Santagedetan eta badao bueltia emoten, baina horren inguruan berba bere gara izan. Gu gabonetan keixarik ez. Gu gabonetan urrengo hilian berriz eingo bueltia ona eta eukiko zer kontau. Bai, horixe. Hala ba, agur.